Kaixo launok, ongi etorri txorienera, Patricia Biteli. Sigurd Iturrieta. Prest? Bai. Ze gaurkoan, sukaldaritza programa oberenean, munduko noodles oberena. Hene. Ostegun birala da, Patri. Eta zu badakizu, interneten dena direla munduko marmitako oberena, munduko ez daiz oberena, oiasko oberena, munduko dena da oberena. Jendia erakartzeko da, eta azkenean bazuk klik eitzeko errezeta hori ikusteko. Ai, zu sartzeza, marmitako errezeta, eta aldamenean daukazu, munduko marmitako errezeta oberena. Amonaren marmitako, amonaren abe, ostra, hori iparraldera jute mazarete, amatxiren, ez da izer pastela, amatxiren arroz esnea. Eta hemen ikusten da, amonaren gaztatarta. Amonak dauzkagu gure bihotzean. Nik pentsatzen da ez diela izango zura maman noodlesak, ez? Ez, hauek dira, David Muñozen noodlesak, antza, hori esaten du, egiten duenak errezeta. Baina, bueno, hasiko gara egiten, ze osai pila bat ikusten dituzu hemen, lana badaukagu, eta orduan oberena izango da, kontatzea nola ingo ditun noodle hauek. Oiaskoa eta otarrainska mokaduko tamainan moztu, salteatu eta gorde. Arrautzan aski bat egin eta gorde. Gero noodlesak egosi eta hauek ere, behin eskurrituta, olio pixkatekin gorden ditu. Barazki ezberdinak serratan moztu, eta ero hasiko gara hauek salteatzen, hor behin salteatuta, botako ditu perretxikoak, gero oiasko atalak eta otarrainskak, noodlesak, eta bukatzeko horrelako saltza gazigoso bat, non osagai guztiak naziko ditun, eta ero hartu almidoi pixkatekin loditu, eta dena batera zerbitzatuko du. Hau izan da, horan dena oso labur bilduta, baina hoberena izango da gurekin geratzea, eta errezeta nola egiten den ikustea egia da, bueno, ez dauka misterio handiri, bai da, hola pixkat, moztu, salteatu, gorde, eta ero, barazkiatzutan aprestutzi, saltzak ez dauka ezer, hemen dauden osai guztiak, ketxupa, soja saltza, gazigozoa danez, azukrea, ospina, laren jasukoa dana nazi, irakinaldi bat, eta hartu almidoiakin lo ditu. Orduan, bueno, errezeta erreza da, eta itxura ona dauka, eta, bueno, pasta ero noodlesak tartean egon da, nik gustatuko zen. Danatarako dela ondo. Hone di, bueno, fideo txinatarrak edo noodlesak, ze desberdintasun dauz bixen artian, ez? Ze, bueno, esan hoi da, noodlesak presatuko ditut. Noodlesak, dia izan generiko bat, fideo batzui aipamena itxeko, ez? Azkenean, desberdintasuna pasta italiarran eta noodlesan artean, da pasta italiarra bakarrik itzen dela garixakin, normalian, gero gongo da gluten barik edo hartuakin, baina, bueno, tradizioz beti egin izan da garixa, ura, gatza eta batzuk arrautza. Bai. Eta noodlesak da hori, izen generikoa, orduan, jatorrixan arabera, osagaian arabera, eta prestakuntzan arabera, oso desberdina di, ez egon leike arrozanak, hartobeltzanak, bueno, pila bat. Honek esaten da, Marco Polok karri zitxula hori. Ipatu izan du, baina, bueno, hori gezurra da, azkenean sorkuntza izan zen, bi herrialdietan aldi berian. Orduan, hori bakoitzak, berie. Ez gara sartuko, Ez gara sartuko, ez. Hori da, egia da, noodles hauek egiteko, bueno, nik beti esaten duena, oberena da, paketean jartzen duena, eta bakoitzak ezberdin izaten da, baina hauek fideo txinatarrak asko bai izaten dute hori, ez? Ura irakiten jarri gatzarekin, sartu bertan nazi, eta utzi 7 minutu, 3 minutu denalakoa, ur berotan, ez da irakinin behar, zua itzalien behar da. Orduan, eta gure pasta normalean irakiten 7 minutu izaten dugu. Alde hortatik, bueno, hauek errexauak egozten dira. Bai, errexauak edo askarrak, ez? Dauki egozketa bat askoz be askarra eta batzuk ez dituzu ez irekin bier. Batzuk bakarrik utzi bituzu beratzen, urotzian be balixo daue. Adibidez, arrozan pasta, segitxuan itxen da minutu pare baten, orduan askok be itxen dauena da gokian salteatu barazki batzuk, gero pasta bota arrozana, eta hor bertan urkatiluka da pare bat bota edo saltza bat, eta horrekin beruakin be danako sinatzen da. Orduan hori be kontuan aukitzekoa. Hauek esan dagoa nik indudana da. Irekin aldi bat, itzaldu egiten dut, eta orain hori, 6 minutu, 6 minutu, paketian jartzen duena, gero iragazingo ditut, eta olio txorrota datekin, hor utziko ditut bukaera arte. Bien bitartean esan dagoa, oiaskoa azalak endu diot, berak ere azala jartzen duelako, ni azalakin jarriko nuke, azala gustatzen zait. Eta hemen, ingo duena da, ataletan moztu,
Berak itzen dago asalakin? Azal gabe. Azal barik? Bai, nik azala guztua, gure txian, nagusia ekirik entzen badiot, azala azarratzen da. Ba, azarratu jen da, azarra. Berai, azala, mesedez. Traputxu bat, eta oin, parkatu, Patri. Ingo dana, hauek salteatu, eta hemen otarrizka dauzka baita, mokaduko tamainuan moztu, salteatu, eta hori, biak banatuko dituten. Eta, bueno, noodles edo fideo txinatarretan badau anistasuna pila bat, esan goztazu zigor lan ezagutza dituzun izenak, noodles desberdinenak. Ez dakit izenak, ez dakizkit. Ziur, esaten botzut, ezagunak itxen gatzula. Bota. Nahi esan, pastan bai kontrolatzen du gehiago, baina nik olakoak ez daukatu itxurek etxen. Orduan, oin esaten badizu, agian entzunda izango du, baina holan, venga, oin holan, badauz, fideo txinatarrak normalak. Bai. Hau da, garixakin etxen dienak. Gero badauz batzuk, udon. Udon, ezagunak itxen. Hau udona. Ez. Paketean jartzen zuen udon. Hori, baina eske, igual marka bada. Udon noodles jartzen zuen. Bai, udonak desberdina dauz, baina nik udon betidanik ezagutu ditut, japoniarrak, eta izaten dienak honek lodixak. Lodixak ez dira, zapala badi, taiarin antzerakoak. Baina, bueno, igual udon bebai badi, ez gara hor sartuko gu, guri ezagutzen dugu, kanpokoan anistasuna da. Ordan, udon da pastolan lodia, ez? Bai. Almatu dut. Izango ziren espageti borobilak, baina apurtxoa lodixa bat. Gero dongo ziren, sobak. Soba. Soba. Soba nudelsak. Entzun da bai, baina ez nuke jakingo esaten... Hau soba da. Edo hau bestia da. Zai, soba, hola, ezai da zuainan, nolako die, soba? Sobak die, kolore aukitzen daue, ilun haua, zeitzen die harto beltzakin, beti. Bai, hori da. Hori da. Japonian bebai asko erabiltzen die, eta gehiago erabiltzen die, pastarako, soparako bai, pastarako dienean, hau da, lehorrak, gan, eta, soparako dieneak, gan. Gan eta gan? Gan eta tang, barkatu. Tang, nik tang, zuk tang ezagutu zu? Bai, zukua hori. Bai, naranjaskoa, zegoen tan, Tang, eman sostien nire lehengo aldiz, udalekutan. Bai. Joen ginean hori, Eusko Jaurlaritzaken udalekutan, holan, mendi buelta baten, eta horako zuku bat tang, da hortan. Hor da estatu nahi lehengo aldiz, gero nira mai izan otzan erosteko, eta... Eta? Ez esan zuzten. Oso txarto. Gure txian, laranja eta limoizko, laranja ezkoa gehiago gustatzen zen, Limoizkoa doi badau? Bai. Ez da dezagutzen betu. Nik nahi xadot orangina. Bueno, ebentxe sobak. Gero kontatu, orangina, gero atara kontua ze gauza daukat horren inguruan. Soban eta inguruan, kontatzeko aputxo bat, fideo horrein inguruan, gero bebai badauzela, soba bebai da generikoa, da nudelsa generikoa. Gero soba beste generikoa eta soban barruan bebai badauz desberdinak. Adibidez, nama soba izango zen, soba freskua. Edo dau beste bat, txao soba, da hori da harto beltza eta te berdea. Beraz, osagai desberdinak eta bebai sartuta, izena aldatzen doia. Eta azkenega, nik pentsatzen doia hori ezagutzen dozula gehiago, ramena. Ramena bai. Eta die, fideo txinatar edo japoniar berezi batzuk, fideo asiatikoak, diena bakarrik ramenerako, hau da, ramen soparako erabiltzen dien. Horre finagoak eta holan izan. Hori da, garixa daukie, baina gero daukie ura karbonatatua bebai, eta horrek itxe dutzie, egosketa itxia askoz berrexaua. Beraz, gaurkoan, udonak, nudelsak, zuen dendan aukitu zeikienak. Errezeta goiten duen tipoak, nik uste ramena erabiltzen du. Itxuragatik ramena ematen du gehiago. Eitu. Baina, esan dakoa, arroza erabiltzen bazu bai, arrozanak erabiltzen baitxuzu bai, ziur onak geratzen dela. Bai. Ze esan bizen un oranjinaken? Ez, gero, derrekor, esan behar dut. Programatik kanpo. Gero, bukatzen dugunean, esan bizen. Bale, gure oiaskoa frigituta, eta oin, berdina ingo dut, sartai berdinean, otarraizakin. Eta gero, 3 arrautza purtuko ditut hemen, eta horiek ere gordin goitu, olako arrautza naski bat ingo dugu, eta horiek ere gordin goitu, gero azkenean dana batzeko. Eta ero izango da, barazkia prestatzen joan ez, hemen tipulatxa eta xarra finetan, baratxuria eta mosten, jengibre bai, orduan pikante ikutua izango du,
Oso, no. Bueno, eta hemen esaten duguna, jengibrea zaizula gustatzen? Ez bota. Ez dau, erotzen ibilidea. Ez dauzetan. Orduan aukiko dau pikantea, aukiko dau gasixa, aukiko dau gozoa. Bai? Saltza inbiozu etxekoa, ez? Holan, saltza gazi gozo, etxekoa. Bai, izango da, esan dagoa, lanen jardiren zukua, eta gero, gazi gozoa zerekaetik azukra izango du, ketchup pixkat izango du, ospina izango du, eta soja saltza. Orduan, horako potente bat. Eta, hori fina geratzen, loditzeko, gorputz pixkat emoteko, hartu almidoia. Besterik ez. Oso ondo. Bai, azkenean, txinako sukaldaritzan, oinarrizko saltza badan, gazi gozoa, han, nudelsak antzera, saltza desberdin pila bat egongo die. Bai. Baina hori bebai herrialde desberdinetara zabaldu da, ez? Estatu Batuetan badau ketchupa, horrek motontzala gazi gozo puntua, eta Perun, erabiltzen dago saltza bat, deitzen dela tamarindo saltza. Hori ditu da, baina gaina tamarindorik ez dauka, Ez dauka pape tamarindorik, orduan, da gure arroz pastelak bezala. Bilbokuak, ez daukela inungo pastelik, inungo arrozek. Orduan, pentsatzen duzu nondik etorriko da izen hori, ez? Eta dator, Txinatik heldu zien Perura, ez? Immigrazio pila bat heldu zen, bai Txinakoa eta bai, immigrazio japoniarra. Eta heldu zienian, etzaukien olan euren saltza gazigozuak, ja prestatutak. Eta hasi zien, ospinan ordez, erabiltzen tamarindoa. Zeran, Perun tamarindo pila bat zauen, eta hori erabiltzen, puntu berezi hori emoteko platerei. Ai, oskola. Bai, kurruzkari atea ezek. Eta hori, baina gero hasi ziren, euren saltzak garatzen, tamarindoa alde batera, baztertu zabien, edo ja etzauien saltza horretan jarten, baina jarraitzu zen tamarindo saltza deitzen. Naiz eta tamarindorik ez izan. Naiz eta tamarindorik ez izan, ze eurak hasi ziren euren jatorrizko saltza eitzen. Eta bai, normalian erabiltzen da, tamarindo saltza hori Perun, janari xaitzeko, hau da, zuk erabiliko zuen moruan, imaginatzen dut gaur, saltza egin, eta gero, arrozakin edo nudelsakin lagungarri bezala, zerbitzatzeko, baina batzuk beba itxen daue, hau, saltza oinarri bezala egin, eta bertan kozinatu. Hau da, adibidez, hemen egin izan dugu txerri gazi gozoa, eta olako gauzak, olakotan. Edo bai badauki olako aragibola batzuk, eta hortan kozinatu, eta desberdinak. Funtzio desberdinak. Tamarinda behin erabili dut, eta uste dut txorienen izan genuela, eta bai ez den marmelada bat egiteko. Ia da, holan, asko marmeladatako eta erabiltzen da, baduk hablako... Nik behin erosin hauen, eta erosin hauen Tailandiako pad thai eitzeko. Pad thai honek fideuak. Hori itxeko tamarindoa erabiltzen da, pila bat. Eta aurten bebai Vietnamen egon nintzen, eta joan nintzen olako sukaldaritza ikastora batera, eta esan zuztien, behitxu, honetarako, bai ala bai, zapore berezi hori emoteko, bia oso tamarindoa. Eta nik pentsatzen, indala lagurte erosin hauenak, uste dut, ez dakit, horrek ez dugu balixo. Gainera, tamarindoa zoi esenian erostera, olako denda asiatikoetan eta saltzen dabe, izaten da beti formatu haundixan. Hauta, ez dutzu, ez dakit, zuk biozu, koiarakada txikitxo bat, eta sartzen dutzu, olako adreilu bat, eta zuk esaten duzu, baina hori, zaurain bihat orduan. Guk eukin gendun, bera, barazkia bera, eta ez da txorienen landatuta, ez da oierrek ero ezuen landatu, oroitzapena dukat, bertan izan genduela, tamarindoa gure baratzean. Nik, erosioten etxe berri hortan, hor jardinean, tamarindo badau. Dago? Dau, bai, hor dauki arbola atolan lorak ematen dauena, eta bai, eta oso politxo omen da. Nik, ez dut ikusi ze ondiokan, negua da eta ondiokan eskako lorak atea, baina ez dut ez politxa diela. Eta hor, algortan, justu nire etxe aspixan, dau taberna bat, ditzen da tamarindo, taberna. Orduan, ez da hitz izango dan, han tamarindoak jaixotzen dielako, tradizioa dagoen, edo kasualidade hutsa. Baina, behitu. Bueno, larain jardia bota nion, baina oso botako dut. Hola, saltza pixka gehiago, gero ikusiko dut, ikusten zen bai bardeoan. Eta esan dako, hemen botako dudana da, gainerako osai guztia, laraina zukua. Eta bain, hori, koiaratxo bat, pixka bat, parkatu dut patri. Eta zuk bixon artean nolan, zezara gehiago gazixana, gehiago gozuana, ez saltzetarako, bizitzan. Ni oso gozo zalean ez. Onartu behar dut, oso gozo zalean ez. Gozoa egunero behar dut. Ni oin esaten diate gozoak kendu behar duzu, eta ezingo nuke nik osoak kendu. Ez dut, nahi dut esan, kafez nire iztio azukera botatzen, baina beti gozatzen... Txokolate posketa bat, kafez netxo bat hartzen mot, gaieta bat behar dut,
gozoi puntu bat behar dut egunero. Eta gaziek gabe, bueno, gazi... Nire gustatzen jat, baina gazi barik horrezin zara bizi. Ez. Nik holan nahi xadot, ikusten bat gozez nau. Eta ikusten bat holan mai bat, patata frigituak, hildak, kalamarrak. Eta ikusten bat mai bat, browniak, ez dakit, gaietak eta txokolatia, ni noiak gazietara. Hombre, baina segun momentu eta, ez? Ni egia da, igual, gazietara jungo nitzake, baina gin eta jan bat eta bestea. Ez tezu aukeratu bier bizitzan, ez? Hori da. Bueno, hemen ikusi zuzue, laranja zukua, ketchupa, ospina, soja saltza. Honi, irekiten jarriko dugu, eta hartu almidoia, urrakin pixkat hemen disolbatuko dut, eta gero botatzen jungo naiz, irekiten aztenean, loditu arte. Eta bere, gordengo du. Orduan, ja bagoaz pixanaka, oiazko, arrotzan askia, eta otarrainskak. Pasta orain ere, hau behin martxan jartzen dudanean, eskurrituko dut, eta eroia jungo naiz, barazkiak mosten, eta denak salteatzen. Ez dauk ezer honek, errezeta honek. Eta zigok, zientzak aurrera itxen dauen einean, ikerketa berrixak eta sortzen dabiz, elikadura munduan bebai, eta honen inguruan sortu dauen, ez dakitzuk entzun dozun, nik lehenko aldixa da entzuten dauena, genoma nutrizionala. Honen inguruan, txorienen duela 4-5 urte, Vanessa esan izena etorri zan dietista bat, eta horren inguruan itzen genuen, eta ja oso dieta gaur egun, oso personalizatu da dira, egiten dizute odola analisi bat, eta orduan badakite zuri zerke egiten dizun ondo, zerkez, baina horre ere badakit polemika bada hola. Bai, bada, azkenean hone die, hori, txendotzue ikerketa bat zuri, eta da zure kode genetikoan zelan erreakzionatzen dau, elikadurak eta kirol konkretu batek. Orduan, hori, probak itxendotzue, eta imaginau zu daukotzula, errezaldera joaten, adibide errez batera joaten, daukotzula tendentzia diabetesa hartzeko, ez dakit, zure kode genetikoan hori antzematen daue. Orduan jarrikotzue dieta bat egokituta hortara. Edo daukotzula, ez dakit, tendentzia bat, gaixotasun batera, azkenean, hori moldatzeko, zuk esan dozuna, oso personalizatua da. Gauzia da, honek probak eitxia diela nahiko garestixak, diela izaten die 200 euro, 300 euro artian bitartian, eta, karo, da, gauzat, hain berrixa, nun emaitzak ez da usondiokan hain probatuta, ez? Claro, eske kontu hori da, laborategi bakoitzak emaitz ezberdin esate dizu, laborategi, antzaf, ikusi dute, segun nore gana joten zen, batek esaten dizula, honek ondo egiten dizula, eta besteak ez horrek kalte egiten dizula, orduan, oraindik ez dagoela faltadala horrik erkuntza puntu. Ze, karo, eurei eltzangake probak, eta bakoitzak interpretatze ditu modu batera, eta motatza lehentasuna gene batzui besti baino, orduan, hor dauko eska. Betikua guk, beti gomendatzen duguna, kilometro zeroko produktuak, tokikuak, elikadura osasuntxua, eta, larritasun bat baldin badukozu osasunez, medikura joan eta eurak gomendauko dukotzue, ez dakit, ondo, ez? Bai. Guk genoma nutrizioa baino, ez dakit, nutrizionista tradizionala. Ez alda udon. Loditu da, loditu die, bai. Bueno, ostu ditugu, hauek ere ez itxasteko beraien artean. Hau, olio txorrota bat. Antxinan be, oliba olio txorrota dotatzen zide. Beti, ez dakite zer egin oliba olio gabean. Nia virgin extra, naparra be bai. Naparra behar dute, aldala aukeran naparra erosten dute. Ikasi dute bereiek ere. Ez uste duzu. Eta hau ere, saltza, listo. Orduen oin ja, faltazei dana bakarrik, barazki ezberdina mostea jotea. Tipulatxa xerra finetan, tipuleta xerra finetan, baratxuria txiki-txiki, jengibrea, bai, xerra finetan, eta gerrian denak nazu, eta batu, eta pertxiko. Eta, zigor, aldatzuten olan galdera bat... Galdetu. Pertsonala. Ostras. Zenbat urte dauzkazu? 50 denak. Oda, 50 mar. 50 denak. 50 beratzi, 50 mar, ez borobiltzen. 50 denak. 50 mar iraiak amalauen. Esan gotzut, badauela batek daukara zure baino 130 urte gehiago. Aurten. Aurten 130 gehiago ni baino? 130 holan jarten bagara. Osa, 180 eta bat, ez 180. 180 urte. Urte, no. Pospoluek.
180 urte ditute hor pospolua? Aurten betetze dituzte pospoluen, asmakuntzak edo 180 urte. Eta gaur egun ez dutzagu isa garrantzirik emoten asmakuntza horrei, baina garai baten ez suakin lotutako edo olako asmakuntzak izen ziren... Hausan, gizadian historia. Bueno, a ver, ni txoko batera noanean, elkarte batera obserbai prestatzea lehenengo galdetza, nundoz pospoluak. Ez que nik beti sua, bakitzu, oinarte beti sua auki izan dutela sukaldia. Ez ditut pospoluak sekula auki. Beti aukitzen metxerua edo pizgailua, baina pospoluak sekula. Jo, baina nik ordea sukaldetako lan, nahi dut esan, sukalde industrialak, ero txokoetan egoten dienak, ez? Pospoluak hobea dira, gaina horre luzeak, piztutzeko pilotua eta hobea dira pospolu luzeak, metxeroan sartzen ibiltzea, segun zelakoa metxeroa sartzen aldrebesa. Saltzei dituztela txiskero batzuk luziak. Bai, baina pospolua beti, onda horre txiskeroa gero gaza bukatu itezaie. Pospolua iezaie gaza buskatzen. Bukatu iten dira beraiek, baina gaza ez dira bukatzen. Bai, bueno. Bidali email batxorien abildu baite.eus. Txiskero versus pospolo. Hemen Patri, gero, bitu, bukaeran berdea, tal berdea, fin moztuta gaineti botako diot, tipulina izan ezean, berdea fin moztuta, berdina, funtzio berdina. Horrek ikutu fresko bat emateko azkenean, eskertuko dugula. Honek sortu zien 1854 urtean Suedian, bertan Karl eta Johan Lundström, anaiek sortu zabien John Koping herrian. Eta herri hori geroztik ezagutu zen pospoloen hiria bezala. Ez dakitan museoren bat aukiko da ben edo ez, baina, azkenean eurak sortu zauen eta lortu zauen merkatura eramatia, mekanizatu zauen prozesu hori, eta orduan, hori. Hortik ezagutza ditugu da, gero, inzabien, danok ezagutza ditugu horrek kaxak eta honek kutsak, eta batzuk ziren oso deigarrixak eta marraskisekin, ez dakiz. Nire bizilagun batek, nire gurasuen etxeko bizilagun batek, itxen zeribaren kolekzinua. Kaxanak? Bai, eta orduan niramak ikusten zabenean batean batolan, ez dakit, bidairen baten joaten ginenean, edo, baina bidai batera, salobreinara, urotezan da, ikusten zaben olako supermerkatu baten, edo enda baten, bere zixak, eros itxen zotzen. Betxo. Eta bai, nik enekena... kolekzio nabe bai mundu bada. Bai, nik enekena orain di jendeak etxean, komunean izateituela pospoloak, eta oindala duela gutxi bati entzunion, izateituela gine, komunean kakaina gero, hartu eta, bueno, usaia kentzeko, ero... Gure etxean lehio irikitzen du. Ni egia esan pospoloen usaia bera ere gehi ezaidan ez gustatzen. Nik enak isen benetan, atzo gidoia irakurtzen da gabizen honei buruz berbaitzen taldian. Eta nik enak isen hori usaiak entzeko erabiltzen zirela. Hori... Benetan, enak isen, orduan batek esan zaren da, zuek ez dakotzu komunian, da nik komunian zetako aukiko, nik segurot piztu komunian. Eta hori... Komuniak txampua eta komuneko papera eta holako gozak. Ambientadoria, holan, usaiak entzeko ambientadoria daukat. Hombre, ni ez zai gustatzen, ez pospolua, ez... Oie, azkenian da, zure kakaren usaiak horrena. Detailerik ez dugu bihar. Ez da oso atsegina, ez da ikibitzen. Nik aukitza ditut, honek, mikadoak deitzen die, bakizu zentzu die, horrek. Txokolatezkoak? Ez. Ez gaitxezen terren horretan sartu, ez. Eta di, holako makiltxuak, potetxo batekin, orduan ez da botatzen, baina komunak beti usaintzen dau ondo. Horretan. Hori da. Orduan, lehiua zabaldu be, aukitzen bozu lehiua komunien, ze ez da mundu osoak aukitzen, baina hori, pospoluen ani, ena zain beste. Gure etxian, arau batzu da dauzkau, eta badakigu eki komune juten denean, daita juten denean, itxan gin bardala pixkat. Denboratxoa. Besteak finago egiten dute. Orduan, lehioa ireki, beti lehioa ireki barra, nahi eta nahi ez. Hori bai. Eta... Baina, aukitzen bazu, gero etxiek eta... Bai, egia, hori da bitu, badaude jendeak ez daukana lehiorik, ez? Nik pentsatu dago, jende geixenak ez daukala lehiorik komunian, Segun. Nire inguruan... Jende geixenak. Ostra, bitu, nire ama baduka komun bate... Ama baduka barruan bat, ez daukana komunik, txiki bat. Eta gaina da, horretako bakarri da. Kakaleko, ez dutxarik ez ezer ezteko. Komuna. Da nire. Hori joan nintzen gabonetan, izostan grasixa bat, joan nintzen Pirineotara, pora. Gabonak pasatzen. Eta joan ginen hotel batera, eta zaukan banatuta, esan ate bat, bakarrik komuna zaukala. Gaina esan txiki-txiki, sentitzen zinenan,
Bueno, isa hori itxita izkutatuta, eta gero zaben beste bat, nun zaukan dutxa, eta hori eskua garbitzekoa, da agina garbitzekoa, da hor, ura. Eta orduan, grazia entzostan, bixak hain banatuta egotia. Eta ate batekin da. Egia da nik, komunan lehioa bai, eta aldala etxean bi komun. Segure etxean egin Albada, honek, albada lehioa, albada bi, albada hiru. Eskatzeko da, gaur egun etxe asko bi komun dauzkaten, nirea bakarra dauka, eta bakarrakin, momentu batzutan, badaude momentu batzuk, esaten da, punta orduak eta horietan, oso, eskaera handia daukatela. Bai, hori bai. Horregoten gara, biadozu antolakuntza... Eta gaina gure etxen onartu behar daudu, komunean, juten gainean, denbora hartzen da. Liburua, hartu, emailak erantzun... Ez gustatzen bape hori. Baina, eta momentu bakarra lasai uste zaituela, eta hor baliatu gara. Bueno, esan, erretia zelan duian da gero kontakotzu da. Ez, hemen, ni oin esan dakoa, bakarrik oin hainaiz prestatzen dana. Jengibrea xerrata moztuta, baratxuria txiki-txiki. Hemen dauzkat, tipuleta eta tipulina. Eta hau bakarri falta zait, perretxikoak, eta ero izangoa, sartei bat atera, bai? Eta joango naiz dena salteatzen. Eta gosketa... Barazki ezberdinak salteatzen, gero botako ditu nudelak, hor salteatuko ditu, kurri pixka bat gainetik, bai? Eta gero dana pupurri guztia hemen barruan sartu. Oso no, baina gero egosketi izango da... Ez da egosketa, salteatzea. Kosinatzekoa izango da tita. Bai. Orduan da dana ustea prestatuta, ez? Hau ja, listo dauzkagu, eta orduan oindeia barazkia listo dauzkagunean, ez azteko, zesta izango utzi erregosten, ez, izango da, zu bizian... Kurruskari. Eiten dute moduan, honek, zukaldari asietiarrak. Jan egoten die, hori, olako kaleko postutxotan eta aukitzen dabe, kutsa desberdinetan, gauzak banatuta da ondo moztuta, da soiez da, hori bai dala janari askarra. Gainera, kalitatezkoa, ze soiaz, eta 5 minututan, nik urat arroza, honekin, ta, ala, bestia da. Orduan, hilarak be, ez izaten oso luzeak, segitxuan... Hori, sukaldaritza munduan deitzen da, mise en place, eukitzea dena prest, eskura, dena, prest... eta sukaldaritza epatu dela. Aste honetan hitz egin deno legune. Bakizu, sukaldarien elkartetik bota inautela. Legune, hemen, interneten aurkitu genuela, makaia bageta lebatza daudela, 2, 4 eta 6 kokotxetakoa daudena. Eta, gara, nik, inoiz entzun gabe, esan izuen, ez? Eta baina duda sartu zitzaizan, zuzendari Alberto, ez, hemen jartzen du interneten sartu nahi da. Eta ero, lagunei ditu nien. Hola, Michelin izar bat, eta hola, arrain kontuetan da, niko adituak, ez? Apultxo bat. Bai. Eta zer? Lauko kotxa, esan, holako lebatza guri ekartzeko ez dakizer, guk hartuko ditu holakoak. Barre lurretik danik, kaurroiak. Ni berdina esaten nuen, baina. Eta zer esan duzu, nik, hori, nuela sekula entzun, baina web horri bat badago, holako Galiziko eta Galizian arrai eta zerbait jakin behar dute. Nepetzete diguat, webune hori egongo zela apur bat... Ero kokotxa beste zerbaiti. Nik uste, guk esaten genuen, atzo hitz egiten honintzen hauekin, eta beraiek kokotxa beste zerbaiti, beste atal bati deituko diote kokotxa. Ze bestela ezin diote, ezin da izan. Osea, arraiaren beste atal bat izan behar da, kokotxa deitzen diotela beraiek. Eta hori izango da, bestela ez dauka inungo zentzurik horrek, benetan. Hori izango da, bestela igual bekarixuak idatzi zabela artikulua da, hor geratu dara. Bota inbar, bota ez du inor botatzea naiz, baina, bere, takit... Zuzentzia. Bai, idatziko dute, ni web horri horretara, nahi dut, ze duda sartu zaitoin, zeri deitzen dioten bereiek hori. Bale, orduan ekilore olioa izango bainen Txinan ero Japonien? Bai, ekilari olea edo olako olio... Fin bat, ez? Fin bat. Bale. Eta estos orduan guokean ingo? Zikina daukadalako, gehien. Bai, lehen erabili dut? Bueno, eurek zikina bai erabiltzen dabe, Ja, baina arrautza asko itxatzi dait. Egon, berez asmoa guokean, eta errezetan guokean idatzi dut, baina sartai olako bat deanok etxean badaukagu, nik uste dut, arrotu inaiz, Igual erdixa... Dena sartuko dudala, egingo du zerbait, sartuko du. Eta hori bai, zu bizian, lehena, baratxuria. Tak. Nahi bat zu garbitxuko tzutu boka. Ez, mesedez. Eta bilpen berdinen gu. Baratxuria,
Eta ikusi zu, Tailandian badago oso emakume holan ospetsuak, itzen dagoela woka, eta gero ez dakit han, ez dakit saltza kontuan izango da, edo itzen dotzala begizera da, baina itzen dutxo olako betaurreko handi batzukin lan, olako buseoko batzuk, ezagutzen dozu? Fei Anderea uste dudala, eta horrek itzen dago, hori da oso ikusgarri xan. Arginan edo agertu zen programatian, eta sistema... Tipula mozten baina. Tipula mozteko negarreziteko jarri betaurrekoa golan, eta jarri zitxon. Hau da, tontuen haitxeko, baina enunek emakumiak eramaten dago, eta da, hori, bera identifikatzeko, ze oso famatu bilatu da bango gego kalietan, bera identifikatzeko, bueno, elementu bat. Claro, marketinga. Marketinga. Hola, da, marketinga euneko orduan, ez dauka besteri. Vale, tipula erregosten, zu bizian, eta gero, esan dagoa, hemen, jengibrea, perretxikoak, hau, listo, eta bai bukaran, hau, nea manetxeko limoia, ez dakit segatik zikinea hau atatzen zaila, hau antzeko hau. Baina ez da zikina. Ez da zikina. Ez, gero garbitzen diot hau, eta ez da kentzen, egia esan kosta iten zaio, baina, bueno, gure aman etxeko limoia, eta bai bukaeran, botatzen diola, hoxe, limoizuku txorrota bat, soja saltza, ea soja saltzanik bota baino lehen hau, sekontutan izan, gure saltzak hasiko zoak, soja saltza baseuka da. Orduan, probatu ingo dugu, eta... Bat ez begatze, ze honek azkenean dauka, gatza, azukria, sapore pila bat dauz, eta, da gauza bat jateko, sapore bizixa daukana, baina besta lan apurtxo bat jateko eta ez aspertzeko. Hori da, eta dena orduan, bai ingo duena probatu, eta gatza behar badu, bueno, hortan, soja saltza botako duz, ze jengibria bada bizixa gauza bat, eta honek kapila bat. Hau da, izango zen teknika, ez? Bueno, gaur gauian etxena, faltzean nahi dut hau, eta orduan, bueno, honekin bakit pare bate, ja etxera ez dutela eramango. Ongaren, azte ondan, asaltzen nola... Eta gero, nudelsak komeni di holan taper bat edo indiar badozu, komeni diela, saltza alde batetik eitxia, eta gero fideuak nahaztia momentuan. Ze nahazten baditzuzu fideuak, saltzakin, bai daukie, holan, gero, euren artean bai itxas itxen die, eta komeni da azkenen momentuan itxia. Zuk, gero, errezeta askarra daukazu, Patri? Erreza ez, askarra ez. Pixka denbora... Askarra baino askarra ba. Nahi nuen bestela erlojutxoa jarriko diegulako hauei, ero, paretxikoak hemen egiten dutxun bitartean, itzeiten jarrituko, denbora ingo du pixo, ez? Bai, nahi duzuna. Bai, bueno, kontua da. Hau, errezeta olako bat egiteko, guk gaur, honen nudelsak erabilitu, baina espagetiak etxian denok dauzkagu. Taiarinak. Espagetiekin, ero taiarina nahi dut esan, edozein pastarekin. Errezeta hau egiteko edozein pastarekin, eta errezeta hauek, guk hemen askotan esaten duguna, ero niri asko gustatzen zaizkia, plater bakar moduan ere, hemen dana sartzen du. Barazki pila bat sartu ditugu, hidratoa sartuko ditugu, proteina sartuko dugu, fruta sartuko dugu era batera esan da, ez? Orduan, hau bada, Unibertsitate garaian joaten nintzen oinatin, hor tapergunera, eta hor eramaten ginen da... Tapergunea? Tapergunea, deitzen zan. Eta, zan, gela bat, bi mai, bi mikrobin laba, haukipia da ikasepia batan paskaltzen. Eta nire lagun musatadik gerrikakoak eramaten zauen beramak itzen zitxun orako espageti batzuk txalakin eta piperberdiakin, eta botatzen zutzen gero soja saltza bat, itzen zauen olako saltza bat, eta gogoratzen zela espagetiak, hau da, zuke, boloñez aiteko erabiltzen dozunak, edo tomatiakin jateko, betikuak. Ez ziolan berezi batzuk, txinatarrak edo, eta horrek zauzen, ze gero rifa itxen gauen da, gero danon artien holan proba, eta... Hombre, lehen Patri horrezan ikizuna hauek harto beltzanak egiten diena, eta horrek zaporea badokate pixkat ezberdina, baina besteak, nik ez da, begiak itxita, hau jartzen ditugu boloñesa batekin, boloñesa batekin jartzen ditugu tomate saltza, edozein olako saltza italiarrekin, eta ez dakik guna barituko genituzken. Bakitzu nuna barituko zinuen poltzikuan. Bai. Honek normalian garez ditxua badi. Bai. Bueno, oi askoa, atal batzu pixka lodixagoa direla, eta espada ondo iteko, sartuko oi askoaren. Eta otarraizken zapore guztia hemen. Eta, bueno, hemen daukau beste hau garai batean esaten da, itxaso eta mendia, gaur itxaso eta mendia, bueno, itxaso eta mendia hemen sartu ditugu. Sartuko ditugu. Kurria.
kasu hontan gozoa. Eta gero osagai danak sartzea. Eta oin, venga. Venga, A ziko ber, gara. nola sartzen dugun? Hene, laguntuko zut. Dana, a ber, kabituko dira. Bueno, bestela, Saiatuko gara, pasta gutxi badau eta holan kondimentu asko be, ez gara kexatuko, Ez. Pasta. Ba, Hor nik uste- egoten da holan, saia lortzeko batzutan oreka, ez? Ze, soi esolako jatetxer txinatar batera, eta eskatze dituzu, arroza gauza desberdinekin, eta da, 180 arroza, eta gero aukitze ditu holan, ez dakit, 4 pusketa otarrainskanak, eta 4 Bai. hilar. Bai, Ni gustatzen gara aukeran, pasta gutxi hau, eta kondimentu gehiago. beldur gabe. Hori da. Bueno, hemen saltza bota diogu, sua jetxiko du pixkat. Eta ona. dana nazten, kabitu da azkenean, Bai. Oraindik falta die otarreinskak eta hau naskia, arrautza naskia. Baina, Hau razioa pertsona batentzako, ez? bueno, bai, bi lagunentzako, hemen bi lagunentzako dugu. Bai, lehenko gunean ingauen hamburguesian antzera, ez? Big Chorinen antzera. Azkenean, tontoka jenteak hartu zen, etxea eraman zen, jantzan, Arakina irakutzi nion, argazkiak eta barra batzu bota zituen. Hori indozu ez dakizala, stopotru bata. Hai. Vale, eta oin, esan dakoa. Patri, atara behar duzu, sakrifikatu emazarazu. Olako Batertxo bat? sardezka bat eta probatu gatzez da ze moduz dauen, eta hori bada soja saltza pixka gehiago, botako dio. Ia. Hori Probatu. bakitzu bakoitzan gustua dela, ez? Bai, baina fiatzen nahi zure guztu, eta zurea esautzen dut. Beste batena hemen, agian gatz gehiago botako nioke, berak nahiz eta esan ondo dela. Batzen dut, holan? Bai, Bueno, dau bixi, ni ez da gazixa. Bota aputxo bat, bai, botako dio, venga. aputxo bat. Soja saltza pixka bat, limoia bota dio, eta oin plater bat atatzen badiazu, hau Nola ingo ez? duana da. Eta sesamo asixekin bai jarriko, ez? Bai, gero azkenean, hori, maira ataratzeko garaian, Holan, laranja, kolorekoa. no ez, no? Bai. Apolitxa da. Betxo, Ia esan, hau da, potentia, Bada. Vale. Hor, bixamonak inda zauzenean, honek zelako ondo sartzen dien? Eta nahi izan ezkero, oiaskoa beharren ere, seguro badaukatela berzio hau, txerriarekin, Bai, ziur. aukera dagoela, hartu, eta txerri, horako, solomo burua, ero, pusketa Azkenean- txikita moztuta. Azkenean errazta honek aukera desberdinak ematen dutzu, ez? Intzeike bakarrik otarrantxekin, bakarrik hau oiaskuakin, txarrixakin, txalakin be ziur ondo ataratzen dela. Bai. Tofuakin be bai eitzen da, berez, Vale. ziur ondo. Ba, hemen. Hemen, sesamo hasi batzuk, maia pixka garbitu, Eta berdia, Baina- faltakatzu. Berdie, Zein? tipuletana? Tipuleta bat agatze du, bai. Ez, olexe? freskoa. Ez, hola, venga. Eske nik lehen ez, aipatu duenean hau botatzen, behitu iten du, ni beti olako berde gauzak aipatzen dituenean, Ene. eskerretara behiratzen du. Lau berdetxo die. Eskerretara behitu iten du, beti. Eta, dakizu, nolako exigentea dira gure lantaldekoak. Hemen daude gure munduko nudel oberenak. Bueno, epaituko, munduko nena Baina, den protu edoz. alditugu denak. Bai, probo ditugunen artian. Ez? Bai. Asko probo ditugu, Bai. Bai, ne? Zu ni baino aditu izango sortan. Zu Japonen egon zara pare bat aldiz da. Bai, baina iesan olako eskinen ramenak eta bai, baina hola nudelako lakorik eskendu jan, inoiz. Banik esango zut, Espadionenak oso hurbil, bigarrenak edo Gozoa. hirugarrenak, oso goxuak. Bai. Eta honi, ensala batero patrize molgatuko litzaioke. Bikain. Bai. Bueno, zuezko. Bueno, eta zuk esan dozun moduan, noodles batzundako entxalada bidal bat, bai, ekarri dutzen. Vale. Eta zer Eta, da? behitxu, bi osagai, 3 ospinak ondatzen bozue. Burrata, Bai. tomatia eta ospina. Orduan zer zango, segati Eta ze bidala. berezitasun dauka. Hori ondo helduta dago.
buruan ez joa, ez para horrekin niri. Hau, izoztuta dau. Zein dozu, tomate izoztu? Tomatea izoztu. Izoztu izaizu? Ez nik izoztu nahitan. Esan behar nizu, eski izozkailua bekua da, eta gaibua da. Ez, benetan, nahitan egin dut, ze ikusiot, nola itxen da ben, enzala batzuk, nun tomate holan izoztu birrintzen dago gainetik. Kontatu nola inbar dozu. Bai, zita, betxu. Burrata bat hartukot, platerian jarrikot, zabaldu egingot, holan krema ataratzeko, eta gero tomate izoztua birrindu egingot gainetik. Olibalioa, ospin balsamikoa, gatza, eta probauko, zelan ataratzen den. Hau da, hau, Amaika ikusteko. Jaioa gara, bai. Tomatia, nik 2 orduz birrindu dut bakarrik txorien eratorri nazenian zen nintzen akordau, baina berez 24 orduz izozten auki bida. Berez oso ostua egon bida. Berez, burrata pare batzuk ekarri ditut. Hau. Burrata esautzen ez duzuen entzako da azkenian izango zen mozzarella eta olako gazta krematxu baten arteko nasketa. Da mozzarella kanpotik. Mozzarella kanpotik hori eta barrutik ontsi ikusiko zueze, ontsi ulertuko zue hobeto. Horan, labantxo batekin. Zabalduko hemendik, eta betxusen ataratzen dan, bere krema. Esne gainakin egin dagolako krema, gazta krema... Eurek estratxatela ditzen dut. Bai, azken ariak ero, estratxatela ez? Hori da. Ariak die. Orduan ontxe, proboko. Bueno, bai, izoztu aipatu dugun ontan, behitu, Groenlandiako... Izotza dator. Otxa bat. Honek ematen dago marrubia, ze ematen dago honek. Ematen dago postre badala, ez? Bai, ematen dago tomate izoztua birrinduta, ez? Ez bai, ematen dago postre bat esne gaina da marrubia, imagina. Bai. Egia esan marrubia gehiago, holan, eta baina nahi dut esan, Patri, ideia hau bera, mozzarelakin ero burratakin azpian, eta marrubi batzuk hartu, izoztu marrubiak, birrindu holan gainetik, eta gero, ez da gozagarri bat, ero olako modenako ospin lodi hoietako bat, ero estiarekin ero pixkan astuta. Bai, zezuri esaten motzu hau, tomaten tzaladat eskatzen dozu taberna baten. Hau zerbitzatzen dotzu eta... Parkatu, nun daude, reklamazio horriakoen zez? Reklamazio horriak ez konfundiru izara, postria ondoko maia zan, egu ondigan lehengo plateriakin gauz, ez? Arabiar emire herrietan, hasi dira, Groenlandiako gatza eramaten. Osa, izotza, parkatu, gatzeko zeitut eta gatza etorri zait. Izotza eramaten koktelak eta zerbitzatzeko, eta... Zai, Groenlandia, azken, 92 ona 5 aldiz askartu da desizosten ari da. Osa, izotza guztia juten ari da. Hori desizosten bada, 7 metro igoko da itxasoa. Hau da, elantxo besta geratuko urrazpian, ze aldapan dago, baina beste gure euskal kostalde guztia akabo. Eta hauek hartu eta izotza itxeko kokteletarako. Hene. Hauek oin behar dutena koktela gutxiago eta olako ensalada gehiago, freskatzeko. Tomatea izoztu da, horrekin. Hori da. Horrekin nahiko. Hementxe gure, tomatea izoztu entsalada. Zer? Lehengunean izoztu genduen, ogia baita, espada ukiteko, eta hau basan, Petzutzen igual albaka purtsu bat bai. Ba, nio inbertan ogia dakin, albaka zutzen. Otza, izoztua da eta... Baina, puntazo bada, Benetan, ez da, ideia politxa. Bai. Holan, biraletan batzutan egoten dira gauza interesgarrixak. Hau, lagunekin holan gauza originalen bat itxeko txokuan. Baina gaina hori, esan gabe zer dan, azkenen momentuan han iskutuan adu bota, boteak, hartu. Bueno, honekin gorko bi errezeta bukatuta, eta bihar ostirala da, astea bukatuko du, baina beti bezala, gurekin. Hori da, txorien etorri. Ierazte.